Kaixo izpea. Kaixo, baitia, zemen salbe. Pues ondo tazu. Ongietorri, museora. Bai, hemen beti ondo hartzen gaitu zue, beraz. Gustazuna guretzat hori etortzea. Bueno, elkarrizketarekin osteko fiskat, konta iguzu. Aizpea Goenaga, Mendiola. Ba, ezagutzen zaituzten ontzat, hainbeste gauzetan ibilizaren ez, nola deskribatuko zenuke zure burua? Bueno, nik zer dakit. Hori oso zaina da, hori oso zaina. Norberak bere burua zitzeik derakoan, normalean asko zigortzen dugu burduan, ez dakit, ez dakit zer nahi zen. Segun eta nire seme alabentzat gauza bat naiz, nire lagun batzuntzat beste bat, eta bakoitzarekin sortzen duzun harremanaren arabera. Orduan ez dakit zer nahi zen. Asko artista bezala egindako lanarengatik ezagutuko zaituzte, esan dezakegu artista zen hori zainetan daramazula, ez? Pixka bat ematen du familia ondarea dela. Bai, bueno, egia da, segun ze girotan sortzen zaren eta azten zaren, hori daukazula, gertuago eta hori estimatzen duzula, eta egia da, gure ama zan oso sortzaile handia, literatur zalea, kezka kulturala handiarekin da, baita amona ere, eta ama zan oso sortza. Asko gustatzen zitzaio, mantzestea, eta bera nahizun beti, artista izan, baina, gerragatik, olako baita oso gazterik intzitzaien, eta orduan, amak ere, amonak ere etzun bakarri gelditu nahi, eta orduan etzion utzi bere ibilbide hori egiten nola baitez. Eta, baina bai, etxean beti eukidugu hori. Beti zan, antzerkia, edo zerbait sortzea, zerbait egitea, edo pintatu etzan futbolea, gure etxean etzegoen futbolik, hori etzegoen. Ja da, artista mundu hori etxean zenula ezakit errazxagoa izan otezen bide hori hartzea eta bide horretatik jarraitzea. Gerora ikusi dugu, ez bakarrik antzerkian baita telebistan, zinean, eta pixka bat denetako roletan ikusi zaitugula, ez? Bai, normala da, ez. Guk, a ber, hemen Euskal Herrian edo gure inguruan lan egiten duzunean, ba egia da ez daukazula, eta hori beste maila batzutan ere gertatzen da, ez? Ezin dezu esan, ni sortzailea izango naiz eta egingo dut esparru batean bakarri lan egin. Ba ez, bolara batean antzerki gehiago egiten duzu, bolara batean gehiago idazten duzu, beste batzutan zuzendu gehiago, beste batzutan telebista egiten duzu. Orduan, esparru ezberdinak ikuitzen dituzu, ez? Eta egia da, familiak asko markatzen du, aipatzen zenuen bezala, eta azken batean, nik hori askotan gertatzen da, zure gurasoek esaten duzu, kazetaria izan, kazetaria seguru zaude? Seguru, ez dago beste ofizio, seguru agori. Bueno, nik hori etxean ez dut eduki, eta hori sekulako abantaila da. Eta niri jendeak deitzen didan, ezakit zute disgusto, zen ere alabak aktorea izan nahi du, da nire semeak, disgusto? Nun dago disgusto. Zina, gogorra dala, bai, baina nik ez dut ezautzen ofizio errezik, esan nahi dut, bizitzan beti ongo dira momentu zoragarriak, beste batzuk askoz ahulagoak eta beste batzuk askoz zailagoak, baina hori leku guztietan bezala, eta bat dator bai zirkunstantziak eta baita zuk daukasun indarrak gauzei aurre egiteko momentu batzutan, gehiago daukazu beste batzutan, baino, eta dudarik gabe bizitzan momentu askotan esaten zu, bera, toalla bota eta beste zerbaitetan hasiko naiz. Eta egia da, momentu hietan, ni behintzat askotan pentsatu izan dudala, baina benetan beste zerbait egin nahi duzu. Zatzu, ez. Ba, orduan, segi borrokan, ez? Hori da pixka bat helburua. Eta niri jendeak esaten didanean, ez dizku musikaria izan nahi du. O ez suerte etxen musikari bat edukitzea. Edo ez suertea, sormen hori sustatzea. Eta nik mundu guztiari aholkatuko nioke azken batean nahi duena egitea. Ez da, gero bideak eramaten zaitu, ona edo ara, edo gaur bertan hemen museora etorri da bisitan Enkarni Genua, txotxongilo eta Manolo Gomez txotxongilo taldeko sortzaileak eta berak esatezu. Eta txotxongilo sortzea azkain zure irakaslea, eta egia da, azken batean irakasleek ere eramaten zaituzte eta balorean jartzen dute sormena, ez da nik suerte hori euki izan dut, irakasle osoenak euki ditut dala. Eta ezin dugu zure ibilbide guztia errepasatu, ez dela hemen orduak emango genituzkelako. Baina esan behar hori da, edez urteak eta lan asko ere atzetik, baina esan dezakegu beti euskal kulturarekiko kezka hori atzetikan izan duzula, beti presente. Bai, beti, beti. Egia da. Bai,
egia da beti uki dudala kezka euskal kulturarekiko eta zalantzari gabe apustu aurre egin du eta baita ere emakumeen aldekiko uste dut hor garai batean ere tokatu zitzaigun ate asko ez irekitza bizik eta puskatzea diferentea da eta ate asko puskatu behar izan genitun eta bai eta hor ere pausu batzun ikustet eman direla epaina ez da guardia jetxi behar eta ez dira daude ate guztiak zabalik oraindik ez. Horixe esan behar nizun, ez dakit euskararekiko kezka hori izan zen edo ba, era askotariko lanak egiteko ba, gaitasun neurrek Etxepare Euskal Institutuaren ba, zuzendaritzara eraman zizuna. Bai, neurri batean bai, zen nigo garatzen dute deitu zidatenean esanun ezetz, eta berriz esanun ezetz, eta berriz esanun ezetz, zen ez naiz pertsonai politikoa. Eta gogoratzen dut nire momentu horretan nire aizpa gaixorik zegoen, oso gaixorik, eta esan zian, deitu bazaituzte hartu, zehozatik izango da, zerbait egin beharko duzu hor. Eta orduan egia da nik hartu nuen erronka bat, esanaz, ba, nik kultura maite dut, gure herriko kulturan asko sinesten dut, ni berez kultura konsumitzaile bat naiz, diskurtatu egiten dut, irakurtzen, kontzertuetara joaten antzerkira, aldu da guztietan joaten naiz, dantza ikustera, eta orduan esaten duzu, ba, benetan sinisten dudan zerbait da, mundura atera behar duen daukagun potentziala. Eta hortan alegin du nintzen urtetan, eta bueno, bai, lan handia egin genuen, eta egitan arronago egindako lan guztia da. Batzutan nire burua zigortzen dut esanez, igual gehitxo egin zen nuen. Ze, askotan, ba, bueno, bai, ba, osasunak eukizituen bere faktura pasazidan, ez? Eta, bai, ze, lan handia zen, oso lantalde txikia eta gainera eraiki genuen, iriki genuen bide hori, ez? Eta eraiki genuen institutua, eta bai, zorionez oso, bueno, ba, neukan hor Mari Jose Olazaregi bat aldamenean, Irene Larrazabain zuzendari dena, ba, komunikazioan, eta, bueno, ba, genuen olako talde nukleo bat, baina gau, anibiltzen ginean, ikbatzen naiz, kanpora mugitzen ginean, deitze ziaten, ba, ez dakitze, beste instituto batzutakoek, edo beste ba, harremanaren edo sortu nuen jendeak neitzen ziaten aizpea Etxepare, ze ni bakarrik joaten itzaleku guztitara maleta folletos beteta eta horrela ibiltzen ginen, ez? Baina bai, ondo. Osa, nik uste dut lan oso bueno, ba, algenuen guztia eta pixka gehiago ere egin genuela, horraz, bueno, ez dago, arronago, bai. Egindako lana hor dago, baina gaurkoan hemen Oiaso Museoan egin diguzu harrera, bertan koordinatzaile lanetan zabiltza, konta iguzu zeintzuk dira bazure zereginak edo zertan ibiltzen zara ba hemen Oiaso Musea. Bueno, ni berez hemen jornada erdia edo bete beharko nuke, esaten bete beharko. Ez baina, museoan neurri batean ni hasieratik sortu zanetik ba neukan museoarekin lotura, ez? Hemen ikusten dan, bueno, pantaila honetan ikus daiteken audiovisuala ban nik zuzendu nuen, ez? Eta ordan badaukat horrelako lotura bat. Oda, museora sartu nitzanean, nire kezka beti izan zen, baziren hiru oin, ez? Bata akademikoa, bada, kongresuak, eta pixka bat museoak eskaini dezaken ikerketa gune bezala hori lantzea. Beste bat, ba, zabalkundea, ba, museoa dana, jendearekin partekatzea, ikastetxekin, eta bisitariekin. Eta beste begira bat eranztea, eta orduan hor antzerkia sartu genuen, egin ditugu, ba, museo ni eman diogu beste bizitza bat, ez, neurri batean, askoten esaten duzu, jo, ba, historiaz dakiguna, liburuek edo idatziek erakusten digute, baina liburuek erakusten digutena, beti dira batailak eta gerrak, eta gizonen parterik itxusiena ikuitzen duten, ez gizonena bakarrik, ez, parterik itxusiena esan egin. Eta orduan esaten du, ba, hemen Oiason, museoan agertzen diren objektua dira, eguneroko bizitzaren objektuak, Oiasori lotuta. Eta arduan hor eguneroko bizitzaren relato bat eraiki behar da. Antzerkia erabili genuen emakumeen ba, ofizioak berreskuratzeko, esate baterako arrantzalea, edo esate baterako ba, belarrak, senda belarrak egiten zituena, edo plainidera, edo esklabua, edo ikasi nahi zuen neskatilarena, eta ezin zuena, ze gurasoek ezkondu egiten dute. Eta bizka bat, arjaso genuen formatoa, bueno, formato bat, neurri batean erromatar garaian erabiltzen zana, zan monologisten formatoa kalean kontu kontari biltzen zirenak eta jendeanak hartzen zuten.
antzerkia ekarri genuen, relatori sortu genuen, nire arrutirekin ere umentzat beste antzeslan bate sortu dugu, gazte batekin ere egin dugu, esan nahi, monologoik sortu ditugu bizitza, eguneroko bizitza berreskuratzeko, eta modu, oinarri zientifiko batekin, kontatzeko bizitza nolakoa zen. Humorez, eta jendearekin partekatuz. Eta era berean ekarri ditugu ere tailerrak, antzerki tailerrak, zerrela antzerkiaren bitartez mundu klasikora gerturatzen zera. Eta gero, tailerretan dauden ikasleek, Dies Oiason izen ere parte hartzen dute, antzerki jaialdi batea prestatu dugu eta prestatuko dugu. Eta bueno, hortxe bizka bat hori mugitu nahi dugu. Eta gero badago beste parte bat museoan bete behar soziala egiten duena gizartearekiko, ez? Eta hor, nik uste dut, bete behar horretan, badaukagula, iriarekin lotura, eta esate baterako, diversidadaren gala, niztasunaren gala antolatzen dugunean, hainbat eta hainbat artistak, normalean, zailtasun, beste artistek zailtasuna baituzte hau gehiago dauzkate, beraien sormena kanporatzeko, eta orduan, hor egiten dugu, topik eta txinida lekurekin baterak Gipuzkoako Foru Aldundiari esker, antolatzen dugu alako jaialdi bat eta jira bat. Eta bueno, horrelako gauzak ere hori da adibide txiki bat. Hori, gauza horiek egiten ditu, diru laguntzak eskatu, saiatu, orain gaur esate baterako. Bueno, emakumearen eguna dator, zein egingo diogu elkarrezketa. Nor da guretzat orain momentu honetan nahiko genukena ekarri, ez da, horrelako gauzetan ibiltzen. Bai, ikusten dut hori ideiak eta izkizuela falta, baina, egitasmo hori dut zute atzetik, ez? Adibidez, azaldu duzun moduan, emakumeen iragana berreskuratu, gaurko egunera ekarri, eta batez ere ezagutu dadila, ez? Askotan entzuen izan dugu, hori, emakumeen papera askota bigarren planoan gelditu dela, edo ez dela hain ezagutu. Zeinek daki, zuk erromatarra pentsatzen duzu eta zein datorkizu burura? Zer gutxi. Ez foldadu bat. Ez legionario bat. Emakumea, errelatarrak ez dut existitzen. Hori ez da posible. Hori ez da posible. Erratik errelatoria egin behartzen. Eta ez dakit erraixa haute den informazio hori berreskuratzea edo plazaratzea. Bueno, azkenean astetzera ikertzen eta oso lan niri egia esan dut behizut. Azten horako gai bat ematen diazu, erronka bat ematen diazu, eta ez dago gauza horiek. Eta ordena astetzea txik. Eta azte zebati galdetzen, eta beste ari galdetzen, eta hau, eta bestea. Eta azkenean hartzen dituzu datu pila bat, beti gehiegi behar duzunerako, baina, bueno, gero hor enkazatzen duzu, kontakizun batean, eta hoz, nik uste dute politak jendeako sondo hartu ditu kontakizun horiek, umentzako ere idatzi ditugun antzeslanak, ez bakarrizketa, baiziken berainek tailerretan egiten dituzten antzeslanak, oso polita dira. Eta horiek denak, gainera gure webunean eskaintzen ditugu. Eta gero museoak berak eskaintzen ditu tailerrak, beste ez bakarrik antzerkiari lotuta, mosaikoei lotuta, orain nahi dugu egin, Dies Oiason baino lehenago, nahi dugu jantzien tailer batekin, jantzi berriak egin alizateko, eta bueno, horrelako gauzekin mugitzen gara, gero badaukagu erakusketa zoragarri bat Atlas Emozional del Bidasoa, edo Bidasoako Atlas Emozionala, bizkat Bidasoaren historiari lotuta, eta horrekin hamar gai lotzen ditu, artea dala, sorkuntza dala, ofizioak dirala, historia dala, eta hori dena ekartzen dugu museora, eta bueno, nik uste dut, horrelako lanak merezi dutela, eta nik behintzat disfrutatu egiten. Hori da, ipatu duzun moduan ere, hori emakumeen nazioarteko egunari begira, hor gauza batzuk prestatzen ari zarete, eta elkarrizketa zeharra ipatu duzu, emakumeen ibilbidea orain arte ez dela bat ere, erreza izan, ezakitzazuk zeuk ere hori nabaritu duzun, zuren esperientziaren arabera, hor desberdintasunak ikusi alietu duzun, gizonen da emakumeen arteko aukeren artean. Galdetzeare. Dudari gabe, dudari gabe. Nik hori bizi izan dut, jasan behar izan ditu despresio hundiak, jasatzen ditut oraindik. Kuriosoa da, hau ez duk esan behar, baina kuriosa da inbat kasutan nik badakit gizona banintz nire lan askok beste rekonozimentu bat eukiko dutekera. Hori dudari gabe. Dudari gabe. Badakit. Eta, bueno, hori horrela da, ni orain esate baterako prestatzen ari gara erakusketa bat Arantzadirentzat
hemen museoan inauguratuko dena emakume arkeologoen buruz, Gipuzkoako emakume arkeologoi buruz. Eta galdera hori egiten diet arkeologoi. Zuek uste duzue izanak bazinate zuen lanak. Eta kuriosoa da, batzuk esate dute, ez dik ez du diskriminaziorik. Eta esate gero, azte zean aldetzen, esate duzu, baina zuek uste duzu leku berdinean egu zeinakera. Ez egia da, normala da, guk egia da, ba, berdintasun, ez gaudena berdintasun batean, eta gizarteak badauzkala, alako gizarteak diot, dauzkagu alako estandar batzuk edo gauza batzuk buruan sartuta, zailak diranak kentzen, eta eguneroko tasunean, ba, dudari gabe, pixkaban berago geisten gaituztenak, ez, hola, nahi gabe, baina horrela, horrela. Baina dudari gabe, dudari gabe. Eta horren alde, nik ez dut borroka egiten, nik egin egiten dut. Egin egiten dut, aktiboa naiz horren kontra. Hori da, ez zuzen ere, ba, ez da bakarrik lana, ez, iraganean gertatutakoa berreskuratu eta emakume egizandako papera ba islatzeko, baizik eta gaur egun ere zoritxarrez, ba, oraindik egiteko asko, ba, asko dagoela. Bai, batez ere, lehenengo, mira, arazo bat konpontzeko lehenengo diagnostikoa egin behar da. Ta lehenengo konturatu behar duzu, benetan hori egon badagoela. Eta hori dakizunean, izate duzu, bale, nola konpondu dezaket, zer egin dezaket. Baina hori egon badago, orduan, bai. Ba, esan dako guztiarekin geldituko gara izpea, mila esker, yeah. Elkarrizketa hori eskaintzatik, bai, askar pasa zaigu, baina gustora, oso gustora. Bena, mila esker. Zuri, bai, tia. Eta eskerrik asko egiten duzuen lanagatik. Eskerrik asko, ze benetan, hasieratik Irunero eta zuek egon zeate laguntzen, eta lagundu diguzue asko eskaini dugu guztiari. Eta beti ateak ireki dizkigutzu, eta eskerrik asko bihotzez. Ba, eskerrik asko zuri ere.